Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon eta ongi etorri guztioi, bigarren kafea jazz klabera. Edateko zerbait nahi duzu? Whisky bat agian, koktel bat, Cesarak, Biukar, Manhattan, edo agian kafe hutsa. Kontzertuak, astera doaz. Asteazkena baita, baina are gehiago. Asteazkena izateaz gain, jazzaren nazioarteko eguna delako. 2011an aldarrikatu zuen UNESCO erakundeak genero hau ezagutarazteko. Eta urtero gainera, hiri bat aukeratzen dute jazzaren hiriburu izateko. Aurtengoa Abu Dhabi izango da Arabiar Emirerri Batuetan. 5 astez, jazz emanaldiak, hezkuntza programak eta ekitaldi komunitarioak hartuko ditu hiriak jazzaren nazioarteko eguneko Global All Star 2025 kontzertua barne. Etihad Arenan eskualdeko entretenimendu gune estali handienean. Kontzertu horretan, taula gainera igoko diren artistan artean honako hauek daude. Arkam Al-Abri, Arabiar Emirerri Batutakoa, John Beasley eta Didi Bridgewater, Amerikako Estatu Batuetakoak, Abu Txinatarra, Kurt Elling, Amerikako Estatu Batuetatik, Rani Krika, Marokotik, John McLaughlin, Erresuma Batutik, Helen Mercier, Frantzia eta Kanadatik, Marcus Miller, Linda May, John Pizzelli, eta askoz gehiago. Bakarrik, Ez, askoz gehiago gainera. Tira, baina bigarren kafea Jazz Club sortzen hasita, nik iraganeko izarrak ere berreskuratuko nituzke. Ez dakiko Juri, Ella Fitzgerald edo Louis Armstrong elkarrekin, Chick to Chick abesten. Hori esate baterako ikusi nahi nuke. Bai, baita nik ere, edo Nina Simone, edo Charles Mingus, edo Billie Holiday, edo zergatik ez, Charlie Parker. The Bird, txoria deitzen zioten Charlie Parkerri, Kansas Cityko jazz musikaria izan zen saxofoi jotzailea. Bebop estiloan nabarmendu zena Dizzy Gillespirekin batera. Eta mentxe dago lotura, txoriak aipatu nahi baititut nik, izan ere, hemen daude bai, iristear dira, sorbeltzak. Negua Afrikan pasa ostean, esaten dute adituek, momentu honetan Saharar basamortua zeharkatzen ari direla, txoritxo ederrauek ona iristeko 11.000 kilometro eta 3 hilabeteko bidaia izango da. Badakizue guk asko maite ditugula sorbeltzak, behin baino gehiagotan kontatu dugu sorbeltzen lehenengo hegaldia berezia dela oso. Egan egiten hasi eta 3 urte pasa arte ez direla gelditzen. Izugarria da. Izugarria. Un pájaro hacia mí, digiriendo la tristeza de que no estás aquí. ¿Y qué es la vida? Volar y resistir a la Gizu gainera, beraien abietara bueltatzen direla. Bai, duela hilabete batzuk, hemen, agian zure etxean, utzi zuten abi horretara bueltatuko dira zehazki, etxera bueltatzen dira, ez alda ederra hori? Bai, begira. Batzuk etxera bueltatzeko aukera dute, eta beste batzuk etxetik urrun eramaten dituzte. Gaurko egunez duela 77 urte, lehen presoak eraman zituzten Martuteneko espetxera, Donostian. Ondarretako kartzela haustu beharra zuten, eta naiz eta Urume hartzeko kartzela berria bukatu gabe egon, presoak leku aldatzen hasi ziren. Martutenera sartzen lehenak, 59 emakume izan ziren. Oroitzen nola besarkada simple bat, ez
Begionez ikusi inoiz guretzat, nola normaltasun berri horrek guri ez zigun eragin. Nola zeinak beti izan duen aukeran, eraikitzea kaiolarik ederren. Eta emakume batzuetatik beste batzuetara 1977ko aprilaren 30ean Argentinan Maiatzeko plazako amak bilakatuko ziren 14 emakume lehen aldiz irten zirelako kalera Buenos Airesen. Jorge Rafael Bidelaren diktaduran milaka lagun desagerrarazi zituzten eta beraz euren seme-alaben berri izatea eskatuz elkartzen hasi ziren ostegunero, zapi zuria buruan jantzita. Denbora gutxian 400 izatera igaro ziren. Lehenengoa Azuzena Villaflor izan zen. Bere semea Nestor de Vicenti eta bere bikotekidea Raquel Mangini 1976ko azararen 30ean baitu zituzten. Eta amak bilaketan neka ezin bati ekin zion. Prozesu horretan beste emakume batzuekin egin zuen topo. Erregimenak jazarri bazituen ere, 79an emakume horiek Maiatzeko plazako amen elkarte gisa ofizialki eratzea lortu zuten eta EBD Bonafini geratu zen zuzendaritza batzordearen buru. Pues mecido por el mar en el que se sumerge dormido, sueña tu abrazo, busca recuerdos a los que aferrarse para no conciliar el sueño. El mar se inquieta, es tempestad, lamento. ¿Quién pudo lanzar 1000 ángeles desde el cielo? Herri mugimendu batetik bestera, 1979ko apirilaren 30ean gaurko egunez Seaska sortu baitzuten. Lapurdi, Nafarroa Bera eta Zuberoako ikastolen federazioa, hainbat familia eta irakasleren bultzadarekin lehen ikastola zabaldu zuten Arrangoitzen. Urteak pasa dira, baina oraindik ere Ipar Euskal Herriko aurrek euskaraz ikasteko duten eskubidearen berme bakarretakoa da Seaska. Askotan, Frantziar estatuari aurre egin behar izan dio Seaskak, tartean ikasleek azterketak euskaraz egin ahal izateko. Hainbat desobedientzia ekintza egin dituzte urte hauetan zehar, eta horrek hurrengo efemeridearekin lotura egiteko aukera ematen dit. Izan ere, 1982ko apirilaren 30ean Ipar Euskal Herriko lehen intsumisoa atxilotu baitzuten. Erik Lexardua gazte hortzaiztarrak uko egin zion derrigorrezko soldaduzkara joateari eta jendarmeek atxilotu zuten. Bi egunen buruan, Patxa kolektiboak deitutako martxa antimilitaristan, Jean-François Lefort Lof eta Nicolas Padrones intsumisoak ere atxilotu zituzten. Kartzelan sartu zituzten 3 eta gose greba abiatu zuten. Cabo, sargento, permiso, eta guardia, egiten den guztia por la patria. Ire izena hizkuntzak da herria, Euskadi da. Jazetik Sorbeltzetara, Sorbeltzetatik Martutenera, handik Argentinara eta Argentinatik Euskal Herrira bidaia ederra egin dugu. Baina bidaiatzen jarraituko dugu, Madrilera joan behar dugu eta. Xabi Tolosa, gure kolaboratzaile xelebrenak, azkeneko egunak nola bizi izan dituen kontatu nahi digu. Eta uste dut gainera historiako egun potoloak ekarri nahi dituela gurera. Gogoan alduzuen ontzineten dorre bikiak erori zirenean, edo 2004ko martxoaren 11an, edo Michael Jackson hil zenean besteak beste. Eta Josu Erbiti ere etorriko da gurera, musikari lotuta darama bizitza leitzarrak eta musikari eta ekoizle bizitza nolakoa den kontatuko digu. Eta jazaren nazioarteko eguna ospatzeko hainbat euskal jazz musikari berreskolatu nahi ditugu, adibidez, J. Fox Quartet taldea edo Aizea Marti hartu. Has gaitezen, bigarren kafea jazz klabeko ateak zabal-zabali daude. Apirilak 30 ditu eta asteazkena da. Ongi etorri, bigarren kafera. Zuekin, Julen Goikoetxe hor begozo egunon. Baita zuri ere? Aurkeztuko nauzuzuk. Zuekin, Goiuri Ezeiza Arandia. Egunon. Baita zuri ere ondo?
Onda. Dan ondo. Zakiteus naiz jonez nau elurretan, Eta gu ez gaude elurretan sorbeltzak badatozelako eta sorbeltzak ona bidean balin badaude. Esan nahi du eguraldi ona badatorrela. Ongi etorri guztioi bigarren kafearen 971 saioa duzue hau. Eta gu gaur hementxe bi gaude, baina gehiago izango gara irratsaioan zehar. Eta maite dutak ere uste dut bi baino gehiago izango ditugola. ez ditut maiten ere titiak, okartu egin zait bizkarra, aurkezten naizelako beti txikia. Beti txikia. Tripana hasiak egien erdian nahi du joan erdira, betiko tokira. Ontatik ez zen luzea xira, guazen oskortira, kotxe begira. Orain izanera, uki ezina, deziren bido txikira eta gero ondira sokatu. Nere maite duta izan zitekeen abesti hau, edo nere maite duta izan zitekeen abesti honetako esaldi bat asko gustatzen zaidalako. Gorrotu ditut nire titiak, bizkarra, okertu zait bizkarra, agertzen naizelako beti txikia. Oso interesgarria iruditzen zait, Olaia Intziartek disko honetan egin duena. Baina beste maite dut bat daukat, eta hala ere, Julen Goikotxea hasiko da, bere maite dutekin. Bueno, banik motx-motxean bizpairu gauza komentatuko ditut. Alde batetik maite dut, azken egunak pixka bat bereziak izan dira, ez? Astelenean jendea aztoratu zen, itzalialdiaren kontua zela eta ikusten nituenik mezuak eta bideoak, eta bai, eske herrietan eta hiri handietan semafororik gabe eta sekurako kaosa sortzen ari da. Bueno, nik maite dut semafororik gabeko herri batean bizitzea. Seguri zentzu horretan ez zigun bat ere eragin itzalialdiak. Gure herrian ez dago semafororik, Juri. Zero, huts, ez dago bat bera ere ez? Zero. Ez da posible. Oinezkoentzako eremu baterako pivote badago, eta han pivotea jaisten denean gorriz dagoen semaforo bat naranjan jartzen da, baina esaten dena oinezkoa pasal izateko eta horrelako semafororik ez dago gure herrian, beraz guri zentzu horretan asteleneko itzalialdiak ez zigun bizitza gehiegi aldatu. Hori batetik. Eta bestetik, maite dut ez txoba daukat, nola azaltzen dudan. Ez dut maite, edozein egoeraren aurrean, lehendabiziko erreakzioa oso arina eta azaleko izan da ere, pixka bat negatiboa duen jendea. Energia lapurtzen dit. Demagun, aste honetan sekulako guraldia daukagu, ez? Bai. Gurean. Eta, imaginatu, lanetik atera, eta erabakitzen dugu, ez dakit, terraza batera joatera, zerbait hartzera. Bai. Sekulako giroa dago, Bai. 23 gradu daude, eguzkia dago, eta naiz eta gero gustora egon, lehendabiziko komentari hori izatea, bero egi edo aize gehiegi dago edo.
Xurgatu egiten dizu ni bizipoza. horrelako gauzek, eta izan liteke terraza batean bezala lanean, egunerokotasunean, etxean, 1000 lekutan, eta ni horrelako komentarioek, inora ez doazen komentarioiek, energiak entzen diat, eta ez da, nik hartu izan dezakedan hartu duen erabaki bat kritikatzen delako, baizik eta ez, joan gara ausaz leku batera, eta iritsi eta horreneko komentarioa izan beharrean, ze ondo, beti da kontrako zentzuan, eta niri horrek igadura eragiten digu Juri. Baina zaltzen maite duta. Maite duta zen semaforoarena. Maite dut eza. Que tengo con todo el comando, ta mundua bukatzen bada, que nos pille bailando. Mundua pikutara doa, oh shit, toda la peña tomando pastis, cacería estao happy, mama I need some sassy jauzi. Mundua pikutara doala dio duplak abesti honetan, eta mundua pikutara balin badoa batzuk harrapatuko gaitu lanean, eta beste batzuk oporretan eiulen. Ze egia esan badaukagu laborategiko lantaldeko kide bat ez dagoena hemen, honezkero somatuko zenuten. Falta dela, bai. Nahor pentzen dago da bilelekuan bai. Oporretan omen dago, hori esan digu, urrutira joan da, baina bere maite duta, Lotsa gutxi. Bere maite duta behar genuen, eta ona hemen Inigo Asensio Lurbidek maite duena. Egunon Julen da Goiuri, eta egunon bigarren kafe kontzulei, hementxe nere maite duta, maite dut eza. Ez dut bat ere maite, behin ere gidatu ez, bizitzan gidatzen ez duen, eta oporretan ibilgailua alokatzen duen jende hori, ze jarraitzen dute gidatzen jakin gabe, eta gero errepidean nahiko arriskutsuak dira. Hemen Tenerifen ibili ginen atzo, ez dakit, errepide estu batzutan, eta ostras, pixkat planteatzekoa da, jendearen, ez dakit, ausardia hori, gidatzen jakinezen, nabaritzen da, jendeak gidatzen ez dakienean, ziurrenik hiri handi batean bizi, eta ibilgailuaren beharrik ez dutelako, eta gero oporretari iritsi, eta tira, kotxe alokatu, eta ausardia osoz errepidea atera, eta errepidean arriskutsu bihurtzen direnean, eta beste ibilgailu batekin gurutatzerakoan, errepide hartzari ibilgailua hurbiltzeko gaitasunik ez dutenean, eta tira, horrelako kontu desente bizizan ditugu egunotan, eta egia esan, ez dut maite, uste dute norbera jakin behar duela, gidatzen ez balin badaki, edo bintzat bere gidatze gaitasunaren sufritzen ari da, gizakoa. Esparrutik oso kanpo egon behar balin badu, gian, bere burua eta beste ona ere pixket arriskuan, edo pixket, esparru ez oso seguro eran amatea, ez dela ideia honegia. Eta hori da nire maite duta, horri gehi niezaioke apokalipsiaren erdian oporretan egotea argi mozketarik izan ez duen irla batean. Hori ere nahiko gauza kurioso izan doze. Gure oporralditxo honetan denari zen izaten oso normala, oso arrunta, eta batean peninsula osoan, eta beste Europako toki batzutan ere zegoen ez, ikaragarrizko eromena, eta nahiko distopiko izan da. Batez ere hori guezkin helakoari bizitzen, sentsazioa nahiko gertu egun dela, Tenerifen gaude, ez gaude, ez dakit, Fijin, ez? Eta ikustea tarteka helarazten zen iguten informazioarekin, zenolako zoramena sortu den Euskal Herri osoan, eta aldiz, zoramen hortatik nola genbiltzen besteak. Ez da maite dudala edo ez dudala maite, baina kasu honetan bai izan dela nahiko berezia, eta pixket gerora konturatzen joan garela egoeraren, ez dakit, larritasunaz edo hori ere akaso beste batean urrengo astean aztertzeko da, ez?
ikusi dut, ze produktu saldu diren, berriz ere pandemiako komuneko paper eromen horiek, komuneko paper erosketa eromen horiek, beste bertxio batzuk topatu dituztela, pilak eta bestelakoak, eta bai, uste dut zera hausnartu ere, eman behar digutela halako jarrera. Leio bandera eta oiu bat kanpora, errepidean gaur berriz abesti berri bat idaztekotan, ahaztuko ez dugun ura. Zetaken errepidean jarri dut, pixka bat vintage geratu den abesti hau, gerora taldeak egin duen ibilbidearekin, baina nola Iñigok aipatu dituen errepideak eta errepidetako arazoak aproposa iruditu zait. Bueno, gauza asko kontatu dizkigu, batetik dersero oso dabilela Tenerifeko errepidetan, bestetik pozik dagoela argia etzaielako jun, eta bestetik hausnarketarako ere tarte hartuko dugula datorren astean. Hori da, itzultzen denean. Baseliza bat eraiki dute giharretan. Bueno, eta nere maite dut pixka bat berandu dator, baina aipatu behar nuen, ze entzulek badakite, San Jordi egunean, liburuaren nazioarteko egunean, apirilaren 23an, nik esan nuela irratian. Jo, norbaitek liburu bat eta larrosa bat, oparituko balizkit, pozik, ni, ze pozik, bueno, eta ze gertatu zen, opari bat jaso nuela. Etzela liburua, etzela lore bat, bizikleta bat baizik. Bizikleta bat? Bai, hola, arroxa, moreska koloreko bizikleta bat jaso nuen nik egun hartan, eta etxean daukat, jarri didate, txukun, antxe etxean, telebistaren aurrean lehenengo entrenatzen joateko, gero ja errepidera ateratzeko, eta hori zen ere maite duta, batean hemen, agertu zela norbait bizikleta batekin, nik esan nuelako, gainera, duela aste batzuk, bizikletan ibiltzen hasi nahi dudala. Zer derra, aurten goiz geratuko zizulako, baina urrengo urtean, maiatzean, itzuli hau, mene? Bai. Egun nahi hortan. Eta gu, bagoaz aurrera. Keep calm and bigarren kafea. Bigarren kafean, naiz irratian, iritsi da ametsak egia bihurtzen diren txokoa. Nire sekzioa, zure sekzioa, denon sekzioa. Xabi Tolosa naiz eta astera doa sekzio aparta. Egunon, Xabi Tolosa. Egunon denoi, egunon. Zer modu, zer zabiltzate? Ondo astea gorakadoa. Bai, bintzat ja normalitate pixkatekin, ez? Etzen ondo hasi astea, baina goaz hobetzen eta pixkanaka, zagit, igandea iristen denean, zagit, horrelako tankera edo horrelako joera jarraitzen badu asteak, igandea izango da urteko egunik onena. Argitsuena. Argitsuena, gainera, ze ondo udaberrian gainera horrela tokatu izana, kaos guztia hau dena. Bueno, nik gaurko berez, osea, nik astea oso gaizki hasi dut, oso gaizki, ze lan asko, aurreko astean lan asko egindan etorren, sekziorako, baina astelenean, denok imaginatuko duzuen bezala, izan dako arazoarekin, dena galdu da. Nik elkarrizketa egin nion Yu Xian, dala Txinako
aduana administrazio nagusia, eta Welhon Liu da biziministra aduana, eta pixkat galdetu nien, ea euskal industriaren eksportazioak nola afrontatuko zituzten horrengo arantzel historiak, eta batez ere Chen Deming, komertzio ministroak, eta zeokan pentsatuta, ze oso erlazio ona daukagula Txinarekin, euskal industriak, eta, bueno, pues, jakiteko, gauztan nola jongo ziren. Eta segulako lana egin da neukan. Hori izan behar nuen, segulako landa lana egin da, elkarrizketak, informazioa, datuak, denetarik, eta dena pikutara. Dena, hola, baina, bueno, bizia etorri da, ez dakit, esatea, bueno, zer gauza galdu dezakegula da, bueno, ikasketa. Kontua da, ezin dugula inoiz berreskuratu zuk egindako lan hori? Ez, frigitu egin da, hori neukan ordenadore batetan, eta gordega neukan, eta dena frigitu da. Beraz. Galdu dugu. Goian bego nire sekzio apartako lana. Goian bego. Baina, bueno, ala ere... musika. Goian bego izan liteke baita ere, ez dakit... Txinako belatoki editako ministroaren izena edo lako zerbait. Bai. Goian bego. Hori da. Bai. Kontuz? A ver. Txiste horiekin, hortxe zabiltzatela, arrazakeriaren... mugan hankapuntetan, Bueno. Ui, bera, ez zait gustatzen seinalatzea, baina egia lengoan Tolosan bisitan izan nintzen, eta hor neukan nire liburutegia, aspaldiko liburuekin, eta hor aurkitu nuen gure Kike Monarriz minaren txorakikeriak liburua, eta bueno, hain kanzelatuko lukete. Ai ama. Gauzak ulertu behar dira bere testu inguruan, Hori da. Liburu horrek urte desente dauzka. Horixe esan dugu. Bale, baina kontua da, zure lan eta ikerketa eta kazetaritza lan sakon hau galdu egin dela, eta orduan jakin nahi dugula, Xabi, nola bizi izan zenuen Madrilen argiaren kontu hau, zeguk badakigu hemen nola aritu garen, eta irratiari nola eragin dion, eta horrelako kontuak, baina ez dakigu Madrileko egoera zein izan den. Madrilegoa bastante kurioso izan da, ze, claro, hemen badakizutena magnifikatzen dutela, badakizu hemen Espainiako nazioko egunkarietan beti gauzak neurtzen dira Madrilekin, ez da... Segovia ez da existitzen, Segovia da Madriletik ordu batera dagoen lekua, edo gauzak... Dena neurtzen da Madrilen tamainan da horrelako. Edo Bernabeuetan, eta bakizu, hemen dago nolabaiteko ez dakit txobinismo hori Madrilen, baina egia da... Zarautz, el pueblo costero a unos kilómetros de Madrid. Hoxe, tal cual. Baina egia da, hemen jende asko bizi dela, eta badagoela, zenturu neurologiko garrantzitsua dela Madrid, eta Madrilen gauza hauek bizitzeak badakarrela bere ez dakit, garrantzi puntu bat, ze, klaro, ikusten duzu jendea hemen oso nervioso, pentsatuz ez dakit jendea dago lukurrazioetan, esan ez, ze pasaute den, orain derrepente objetibo bat bihurtu geran, botan nahi gehituzten, nahi tokatu zieten gainera oinez Madrileko burtsa ondotik pasatzea, eta klaro, ez dut imaginatu nahi, hanbarruan zelako iskanbila izango ote zuten. Niri, gaurko kronika egitearren, esango nuke, bastante suabe hasi nuela asuntoa, ze oso ohikoak dira hemen metroan eta izaten diren arazoak, eta ni metroan harrapatu zidan, eta iritsi ginen estazio batera nun dena ilunpetan zegoen, eta trena geldi metroa. Han itxoiten ze pasako da. Oso gainera gauza raroa da ilunpetan egotea horrelako leku batean. Ikusi ditut irudi batzuk adiez Bilbon ere ala gertatu zela, eta jendea metrotik atera zutela oinez tuneletan zehar. Imaginatu ze asuntoa. Eta gainera, kasualidadean nire bagoian bazijoan pertsona bat, nik uste intelektualki bazuela nola baiteko puntua, eta gaixua oso nervioso jarri zen, eta karraxik hasi izan sokorro, eta klaro, horrek nola baitera sortzen dizu deserosotasun berezi hori. Eta gauza ona daukaguna da, bentsat alternatibak eta baditugula normalean metroa estabilenean, eta esan duen, trenera jugu naiz. Eta trenera jugu nintzen, eta orduan konturatu nintzen gauzak ez zirela esklusiboki metroaren asuntoa, bezik eta
trena ere etzebilela, baina suertez autobusak bai, eta bueno, autobus batera igo nintzen, eta autobusetan nola wifi-a dagoen hor alizan un konektatu, eta hor iritsi zitezkian eundaka eta eundaka mezu gaiama, ze pasaute da, oraindikan ikuste Irun inguruan leku batzuetan bazegoela oraindikan konexioa, baina ni iritsi nintzen autobus geltoki batetara, jetxi nintzen, eta hor bai ikusi nuen Zibelesen egon, oza da, zentruan, eta milaka pertsona kalean, semaforoak etzebiltzan, jendeak karraxika, autobusak goraino beteta, Andre bat iaia atzeko atetik sartu eta kasi bizatitan moztu zuten, benetan, tipo bat pasatzen bizikletan esan ez, el anarquismo ha llegado, karraxika, eta bi pija hasi ziren, ¿qué ha dicho ese? Es mierdas, eta ikusten dezu hor, dagoela jendea, momentu txoro hauek eta bizitzen. Suertez, ni zentru gutxi gora berakoan bizi naiz, eta oinez bueltatu ahal izan nintzen etxera, alde hortatikan bastante ondo, baina bidean aurkitu nuena, hori izan zen, kaos bastante ondia, jendea negarrez ikusi nuen, kalean, hemen, esate dizuet, hemen dena magnifikatuta dago, eta claro, pues igual Madrilera etorri zera, lanera ez tekiz zergatik, eta ez tekizu bueltatuko otezeran etxera, 50 edo 100 kilometrotara dagoen leku batetara. Bai, kezkak, zalantzari gabe, zilegi dira, eta urduri jartzea, eta egia da, guk behintzat, entzulek badakite, gure estudio Tolosan dagoela, eta guk itzalialdiaren ordu horietan ez genuela jendea negarre egiten ikusi, ikusi genuela jendea oso ondo pasatzen. Oso ondo pasatzen. Hori ere da beste tartea. Behin hasierako kaos hori eta pixkatela zaitu zenean, egia da nik jende asko ikusi duela, ere baita disfrutatuz, eguraldi onda egiten zuela, eta parketan eta lasai garagardoa gartzen, eta hori, agenda ondo pasatzen, kirola egiten, eta alde puntu hona izan zuen, ze alde batetik erakusten dizkigu pixkat gure ze dependentziak eta dauzkagun, eta planteatzen digu, zenbateraino igual, ez gauden oso engantxatuta sare elektriko horretara, eta bestalde, gauza hona da, jendea elkarrekin laguntzeko intentzio hori bazuela, ze leku askotan, igual kotxez jendea ez ezagunak alde batetik bestera eramaten eta nik ikusi nuen hori, garraio batzuetan ere jendeak ezin zuen ordaindu eta taxi batzuk doain eraman zuten jendea eta gerturatu zuten leku batetik bestera, alde hortatik bastante txukun. Jendea irratiak balkoietan jarrita, adibidez, ere baita, alde hortatikan, bai da, pixkat, itxaropena ematen dio, gizarteari. Ni konturatu nintzen, batzuetan, horrelakoetan, burua itzali egiten zaigula baita ere, argia bezala, eta ez garela konturatzen, zenbat gauzetarako behar dugun argindarra. Zehatzok gertatu zitzaigun, eren egun gertatu zitzaigun, hemendik ateratakoan, joan ginela taberna batera esan genuela. Ezin dugu lanik egin, ziur 5 minututan gueltatuko dela argia, hori pentsatzen genuen. Goazen hemen pareko tabernara eta behintzat Coca-Cola bat hartuko dugu, hori ez da argirik behar horretarako. Eta hor, ikusi nuen nola gerturatu zen pertsona bat eta otarteko bat, bokadillo bat eskatu zuen, eta esan zion, zerbitzariak ezin dizut ezer eman, ezin dut ezer berotu eta esan zuen bezeroak. Bai, pentsatzen duen, orduan, ateraiazu kafesne bat eta listo. Eta zerbitzariak esan zion. Eske, a ber, ez daukagu argindarrek, kafearen ere behar da, argindarra eta, ostra, egia da, Gia. Bai. Kainero batzuk ere elektrikoak dira, eta orduan garagardoa ere batzuetan ezin zen, baina hori ez gara konturatzen zenbateraino erabiltzen dugun argindarra. Dependentzia hori. Nik gasa daukatetxean, eta hortan bentsat janari beroa izan nuen, ahal izan nuen atzo, baina ez da ohikoa hemen Madrilen bentsat, eta alde hortatik sorte duen sentitu nintzen. Hala ere, ez dakit atzo gaur komentatu dezuen, bi
ikusentzunezko produktu oso interesgarri daude horrelako kasuekin zerrazio zuzena daukatena. Imaginatzea itzengo zen dute El Gran Apagón, adibidez. Ez du gaipatu, Jose Antonio Pérez Ledo gidoigile euskaldunaren produkzio bat da, podcast bezala publikatu zuten, eta ez dakit dagoeneko ezote dagoen aktoreekin serie bat eginda. Enago ziur, baina El Gran Apagón mentzat, jendeak apuntatu nahiko balu, precisamente hitz egiten digut ze dependentzi daukagun eta ze arriskutsu izan daiteken, etorkizunean eguzkieko badakizuen nola noizbenka izaten diren ekaitz solar horiek eta haietako batek ekar dezakela sateliteak eta ez funtzionamentutik uztea eta elektrizitatea gabe uztea, eta horrek gizarteari nola eragiten dion, ze kasu honetan gu ginen batzuk, baina imaginatu mundu osoa dela itzalpean geratzen dena. Eta bestalde, naizta zehazki berdina ez izan, kaosaren inguruan oso interesgarria da, filminen daukazue, El Colapso, dala serie frantses bat, 6 edo 8 kapitulo besterik ez dira, 20 minutukoa gutxi gora bera, 20 minutu, ordu erdi, eta daude gainera grabatuta plano sekuentzian. Hau diot, ez hori delako aliziente nagusien da, baina egia da jende askotan, jende asko dagoela horrelako birgeria ikusentzunezkoa asko baloratzen dituena. Eta benetan da serie bat nun hasten zean eta zure bihotza ikusten duzu eusten dizutela eta ez dutela soltatzen kapitulo osoan zehar. Eta hortan bintzat, nire gomendioak hor dauzkazue. Alde batetikan, esan bezala, Jose Antonio Pérez Ledo gidoigile euskaldunaren El Gran Apagón, eta bestalde El Colapso ikusentzunezko serie frantsesa. Ni bakizu zarekin egin ezen disfrutatzen pila bat, sekzio honetarako abestiak aukeratzen. Entzun dugu Izaro eta Amaralen argia, entzun dugu Einaute Lorrietaren eguzki argitan, ari gara entzuten Janus Lesterren argitu zain. Hau da, ni ari naiz, hemen Euskal Herriak eman dizkigun argiari buruzko, abesti guztiak topatu nahian, Dena argiari buruz, iluntasunari buruz ez duzu... Esan dizuet nik nahi dudala asteak goruntze egitea, eta horretarako behar ditut argizpiak, bai. Iluntasuna atzean utzita. Hala ere, ez zaigu erraz aztuko itzalialdi hau, Ez, segurazki ez. Ez, baina ez dakit, ni sentsazio momentu batzutan eman zidan, gogoan dut, duela egia da, atzokoak ezjakintasuna zekarrela berarekin, zer ari zen gertatzen, kasik ere penintxula osoan, eta esan zuten beste Europako herrialde batzuetan ere gertatu zela. Ez dakit nire inguruan, 3 orduren buruan gutxi gora bera, berreskuratu zen argindarra, eta alare, gero ikusten nuen jendea, izan da ez dakiz zer, eta esaten nuen, duela urte batzuk, elurtearen ostean egon ginen 17 ordu argirik gabe, eta ez nuen horrelako psikosirik somatu inguruan, baina kontu hori da ez, orduan bageneken elurragatik izan zela, eta orain berriz bizitzen ari garen garai hauek, eta entzuten duen guztia, jendeak saretan irakurtzen duen guztiarekin, atzo, ez dakit, konspiranoiko desente, somatu nituen inguruan. Segur hau izango dela dorre bikiena bezala eta edo Michael Jacksonen eriotza bezala jendeak esaten duela gogoan alduzu nun zinen. Hori esaten ari ziren, atzo, inorkeztu, mundu guztiak gogoratuko dain hori etzai hoztuko, izaldialdi izan den unean non zegoen eta zertan ari zen. Bueno, hortakit ez, Xabi? Precisamente hortaz hitz egiteran etorren, orain hartuko daudena aurkezpen izan da introduzioa, zehazke finean berez, nire komentaria zan, orain badagola meme bat, reflotatzen dena, kasi hilabetero, nun millennialok, nik uste hor, kasi goiuri igual justu, baina julenetan ibentzat bai, hor sartzen garen talde horretan, nun millennialok esaten egun, ja aspertuta gaudela, ja nekatuta gaude, eta ez tegula momentu historiko gehiago bizina, ja bastante bizi izan ditugu, eta dagoeneko nahikoa direla. Eta alde hortatik, egia da, ni negon pentsatzen, batez ere hori, ni nun negoen kronika egiteko, asteren horretan, metroan sartuta, eta jendean nuntzegoen, eta liberean, beste momentu historiko horietan nola bizi izan ditugun leku horiek. Zuk goiuri esan dezu bezala, Michael Jacksonean nik hori aztutan neukan, nola enteratu nintzen, egia da.
normalean jendea, behintzat, kultura estatu batuarran puntu klabe bat da, edo nun jendea hasten dan esaten nun zegoen, da Kennedyren eriotzarekin. Nun negoen hortaz enteratu nintzenean. Zer, adibidez, ilargira iritsi izana hori bai jendeak gogoratzen du, nik ez, baino, telebistaren aurrean. Osea, horre ez dago berezitasunik, ze jendeak espero zuen hori gertatzea. Baina espero ez duzunean hor bai geratzen zaizu impronta hori ea zerrari zinen egiten eta nola bapatean bizia pixkat aldaldu zitzaikun. Eta gure kasuan nik bai torre bikiak gogoratzen ditut, nun negoen edo zer egiten negoen, uste matematikako txekolanak edo egiten ari nintzela, uste, eta nire anaiak ditu ziten telefonoz, esan ez, piztu telebista, 3. Gerra Mundiala astekotan da, ja, kasi. Eta bueno, ez dakit zuek nola bizi zen duten, Goiuri, zu bizirik zen den? Bai, bizirik nengoen, bai. Ez dakit. Umetxo bat nintzen, baina bizirik nengoen, eta badakizu berezik zer gogoratzen dudan egun hartatik? Zer? Eguraldi ona egiten zuela Tolosan. Bai, hori bai. Ez dakit zergatik nire buruak geratu den datu horrekin, baino gogoan dut kalean egota eta zerua urdin egia da egian izango zela egun horretan asko begiratu niolako zeruari, ez? Edo zerura begira hegazkinak... Hegazkinik baute datu. Claro, tardun, aian egon nintzen hegazkinei begira denbora asko, hegazkinak pentsatzen dut itxiko ziren aeroportuak eta horrelakoak, eta agian hegazkin askotzen egongo, baina zerura begira egon nintzela bai, eta... Espada. Espada. Eta orduan gogoan dut, hori, eguraldi ona egiten zuela. Bai. Bueno, eta zu Julen? Ni gogoan dut, zuk esan duzunaren bidetik, eskolatik atera edo horrelako historiren bat, eskola inguruan gebiltzen behintzat, eta kuadrillako baten amak bazuen taberna bat, eta ara joan ginen, zesan ziguten, begira zer ari den gertatzen, eta gogoratzen dut, arratsaldea, lagunek, antxe pasa genuela, telebistari begira, ondo egi jakin gabe zer ari zen gertatzen. Claro. Atento, a ver. Bai, torre bater hori da, eta bestea, ze izango dago, eta baina oroitzapen hori daukat, eguraldi horanena bai, eta gero arratsaldea, zati handi bat behintzat, antxe pasa genuela, telebistari begira, haizeak nondi jotzen zigun ondo ez genekiela. Jode, claro, es que ya urte batzuk posa dira. Hori 2001. 2001, bai, pentsa. 2001. Urte asko pasa dira. Eta urrengo evento historikoa, nik behintzat hemen dauketena, ez da lehenago beste bat hemen izango nuen, baina 11M izango litzateken, nire kasuan, denok kasuan nik uste ere baita. Hori bai ere eskolan nik bizi nuena, goratzen ez gainera goizerdiko atxeen aldian genden, eta jendeak esan zu, Madrien hau gertatu da, eta gainera hor bat zeuden ja, kejak esanez, kulpa etari botako ziotela, eta baino nigotzen naiz, nire ikaskide batzuk esate zutela etzala bere modus operandi, eta etzegoela, eta bai, izan zen, baten, hor dia pixkat nik baneukan torre bikiena baino, ja kontzientzi handiagoa, eta hor bai sortzen dira iritziak, eta sortzen dira erreakzioak, eta hori bai bizinuen bereziki. Eta, klaro, interesgarria da, nire kasuan, klaro, urte asko beranduago hemen Madrilera etorri naiz, eta hemen tokatu zait jenderekin hitz egitea, ea bakoitzak nola bizi zuen. Eta, harrigarria da, klaro, zenbat jende dagoen inguruan, nun kontatzen dizkizun, justu egun horretan, enuen hartu tren hori, baina hartu izan banu, ez dakiz zer. Edo justu egun horretan, ez dakizenek zeukan elkarrizketa bat lanekoa, eta bazijoan, baina atzeratu ziren. Eta horretik etzan jun, eta histori tristeak ere baita. Igual zuzenean niri etzait gertatu ondoan, baina bai gertatu zait, esan ez, nire lehengusua bai bazi joan, eta ez da gizak gertatu zitzaion. Eta klaro, ikusten zu, gauzak bizitzea, han pixkat urrunean Euskal Herrian bizi izan dakoa, eta gero onera etorri, eta hemen nola bizi izan zuen jendea. Ez dakitzuen kasuan nola izan zen. Bai da, injustu, aurrekoan Madrileko lagun batekin aritu nintzen honeta zizketan, eta egia da, pixka bat tripako mina sortzen didala, egun hartakoak, baina ez momentuan nintzen kontziente,
baina orain banaiz geratu zitzaizkidala datu batzuk buruan, garai hartako goiurik 8 urte nituen, 8 vuelta horretan bai, ez dakit zergatik nere buruak eta nere garun gaztetxoak gorde zituen datu horiek eta orain etortzen zaizkit burura eta begira ze gauza, Nik neukan ingeleseko klase, baina ingeles partikularreko, extra klaseak, eta han nengoela etorri zen 8 urteko beste neskato bat, nere gelakide bat, eta esan zuen, telebistan esan dute gu izan garela. Eta gu hangeatu ginen umeok, claro, gu zer da 8 urteko ume batentzat, ez? Gu, ze gailakideak, klase hontakoak, gu eskola hontako umeak, nola gu izan garela, eta esan gine, baina ze gu eta santzun berak. Gu, euskaldunak, eta gu, baina nola euskaldunak, eta beste ume batek, uste dut 2 urte zarragoa zenak edo esan zuen, bai, eta izan dela. Eta, claro, hor daukazun adin horretan zaude naspila galduta zaude, claro, 8 urteko gelakide batek esaten du, telebistan esan dutela gu garela, zer da gu euskaldunak gara, gu euskaldunak balin gara, eta orduan, gu gara, eriotza hoien erantzule, claro, hori 8 urteko ume batentzat, da informazio asko, da informazio falta asko baita ere, baina momentuan nik uste dut, ez dakitze gertatu zen hor, guk jarraitu genuen ingeleseko klasearekin normal, eta gero itxera joatendakoan enteratu ginen benetan, zen nolako dimentsioa zuen, baina hemen handik urte batzuetara, etorri zitzaidan niri burura, baita ideologikoki ez, zer nola eragin didan, edo zer esan nahi duen, garai hartako edabidek gauzak nola kontatzen zituzten 8 urteko neskato txiki batek eskolara joan eta esateko telebistan esan dute gu izan garela. Eta berak esaten zuen, gu izan gara. Eta noski neska hori etzen ez etakide bat, ez alkaedako kidea, ez zen 8 urteko neskato bat, eta uste dut markatu didala momentuan pentsatu nuena baino gehiago. Kontzeptu horrek esan nahi dute? Igual, claro. Eta momentuan etzen pentsatu igual zigortuko naute nik egin dudalako hau, edo... Pentsatuko, ziurrenik esan zuenean gelakide horrek gu izan garela, ziurrenik pentsatuko nuela, gerora baita ere gogoan dut esan didatela etxean, nera naia nola zarragoa dan, hori soldauska egin beharko zuela, agian, hau gertatu ondoren, horrelako mezuak iristen zirelako, ez? Zuk esan duzu lehen, zure anaiak esan zuela 3. mundu gerra, orduan ere, zerbait gertatuko ote zen edo ez, eta amak esan zidan behin, pentsatu zuela egun hartan, semea bidaliko zutela lehen lerrora edo horrelako zerbait. Gero betzen gertatu eskerrak. Zuk jo lehen? Nik egun hartan, azterketa da neukan, eguerdi partean, eta bertan bera geratu zen. Goizean hasi ziren zer gertatu zen, eta bat eta beste, eta eskolan erabaki zuten bertan bera ustea eta atzeratzea, azterketa hura. Nik hori daukat, horrekin lotzen dut. Hori geratu zitzaizun. Eta orain esan dezakezu lasai asko, goztu egin zinen. Ez pentsa nahiko ondo prestatuta negoen. Gaixua, eta esan ezko, hain aztu ingo zait, ikasit dauketen guztia. Hori gertatzen da, ikasten duzu eta gero bota eta listo, han geratzen da. Askotan bintzat. Baina egia da, horrelako... Ez da gero, ze momentu historiko gehiago dauzkezuen horrela buruan, ni hola pentsatzen egon, batez ere Madrilera begira ere baita, hemen Filomena bizi izan genuen, zuek ez, gure momentu historiko izan zen, hemen ez dakit goratzen zaten, baina orain dela gaina pandemian genuen, orain dela lau urte edo horrela gutxero era, urtarrilean izan genuen sekulako elurtea, eta hiriburua aste bete luzez egon zen kolapsatuta. Eta nik hor bai daukaten gogoan da, ez elurra hasi zen momentua, baina bai daukat gogoan lehenengo edo bigarren gauak, gauez bazirudien eguna zela. Ze
farolen argia egiten zan lurrarekin reflejatu, eta aldi berean odeia asko zeuden inguruan, eta horrek ere reflejatzen zuen. Eta oso gauza pelikuleroa izan zen. Ze gauez, irikitzen zenuen lehioa, eta baziruen eguna zela. Segun argi, laranja beresi bat, benetan, hori bai geratu zitzeten hemen grabatuta. Zeu guai. Bai, osea, berez, gaina esan dizu, momentu historiko hau bintzat, etzen txarra izan. Egia da, jendea izotzaren gatik eta gaizki pasazuela, eta noski, denentzako izan jauja, baina hori bai bizi izan genuen gauza divertigarria bezala, jendea kalera atera, astelenean itzalketarekin bezala, jendea kalera atera, eta, pixkat, aproitxatu elur muñekoak egiteko, edo jendea, bestera paseotxo bat emateko, eta hori ikusten duzu, gizartea, pantailetatik nola bizi duen asuntoa. Eta ez dakit gehiago neuzkan hemen apuntauta, klaro, hori ez nola nire letra horren izaten irakurtzen, ze hau egin izan duen, ordenadore gabe, gaurko sekzioa preparatzeko, ez dakit gehiago neuzkan apuntauta. Ez dakit zueko goratzen dezuen momentu historiko berexiak. Ze, klaro, izan dit, Ukrainiako gerra, sumendi latza, pandemia bera ere baita, nola harrapatu otezi zuen. Nik sumendiarena, La Palmako sumendiarena esan duzula, justu harrapatu ninduen, Kanarietara oporretara joateko atari buelta horretan, eta azken pare bat egunetan edo ikusi genuen joango ginela, baina aurretik zalantza uneak izan ituen, eta esaten nuen hori bakarri behar dugu, behin okorrituko niri Kanarietara joatea, eta ez dakizen bat urtean itzalita egon den sumendi batek orain behartzuen ezintzion 15 itxaron, eta horrelako. Ongitorri eman naizizun, sumendiak. Zatoz, Jure, zatoz. Ia joan gabe geratu nintzen, sumendiagatik. Gero harrapatu izan nindu horrek ez zidan gehiaga esolagoan, egongo nintzen, geratuko nintzen, baina laguntzen eta batez ere. Noski. Zalantzari gabe. Hoi bintzat, hoi bai da politia hori, lehen esan dugu bezala, bolondrez moduan eta jendea nola badaude nola baiteko medioak eta kaosa eta pronostikatzen dutenak, eta gero konturatzen zer horrelako asuntotan egia da kaos asko dagoela, galdera asko daudela, baina jende azken finean laguntzeko dago eta badaukagu humanitate edo giza espiritu hori. Eta hortan behintzat asko señalatzen den gauza bat da ere baita, nola geroz eta erlazio gutxiago daukagu normalean gure bizilagunekin, adibidez, edo gure auzoekin, eta harreman horiek mantentzea eta fomentatzea baduela bere garrantzia. Zuk jakiteko, nik orain gutxi gora bera, nire bizilagunekin askorekin naiz hitz egiten, baina badakit gutxi gora bera zein daukaten inguruan laguntza behar balin badut, edo balin badago gizon edo andere bat edadekoa laguntza behar duena, edo horrelakoak. Interesgarria da jakitea, zein guruan zer daukazun, hori lagundu ahal izateko. Momentu bat zegoen, Julen degustet norreti agurtu diola, eta esan daitenen edadeko gizona hasi da agurtzen, eta digo izan ni neu laguntza behar. Xabi, zutan ikasi adinkidea gara, beraz... Horregatik harritu nau. Esan ezko, Ezagun bat pasa. Bai. Kasi eraso pertsonala bezala hartu dut, ni fisikoki ondo nago, baina egia hori, badagoela jendea laguntzak behar ditula, edo bintzat, interesgarri dela, hori, laguntzea bizilagunekin eta dauzkagun harremanak, eta auzo harremanak, eta geroz eta iniziatiba gehiago daude, precisamente horrelako relazioak eta sustatzen dituztenak, eta, nire gaurko beste gomendio hori da. Xabi, hausnarketa horrekin borobilduko dugu gaurko sekzio aparta, agur esan behar dizugu, denbora aurrera doa eta, baina oso garrantzitsua, Xabik esan berri duena, izan gaitezen gure bizilagunen lagun. Hori. Aztu egiten zaigu. Xabi Tolosa, eskerrik aso beste behin ere gurekin egoteagatik.
ikusiko gara datorren astean, edurrengoan aldenean. Aldenean. Ondo ibili. Agur, agur. Ondo izan. Tamales, bukatu da gaurko sekzioa aparta, baina lasai egon, datorren astean bueltatuko gara, aurretik kanzelatzez banaute behintzat. Gogoratu, mezuak edo iradokizunak bidaltzeko, sekzio aparta, abildua, xabitolosa.com. Datorren asterarte! Keep calm and bigarren kafea. Norberak gustuko duena egitea omen da, zoriontasunerako bideetako bat. Hori, formula matematiko modura aplikatuko bagenu, gure horrengo gonbidatua zoriontsu bizi dela ondorioztatuko genuke, naiz eta hori horrela dela baieztatzeko berarik galdetzea izango den honena. 25 urte daramatza musikaren ozeano zabaleko irla ezberdinetan, hoietako gehienak bateria bidelagun hartuta. Makila gastintzea zaratago ordea, 10 urtetik gora daramatza Erbiti Estudio grabaketa estudioan artista askoren diskoak grabatzen, eta artista horiekin elkarlanean ekoizpen ezberdinak egiten. Zuzenean ere jende askorekin aritua eta gaur egun ere artista ezberdinekin ari dena. Eta youtuber bezala ere ikusi genuen duela urte batzuk. Egin duen guztia zerrendatzen jarraituko bagenu, berarekin hitz egiteko daukagun tarte osoa jango genuke, eta kontatzeko gauza asko eta interesgarriak dituela badakigunez, Josu Erbiti agurtzea bera izango da honena. Josu, egun hon eta ongi etorri bigarren kafera. Egun hon zueiro, eta eskerrik asko gonbidatzeatik. Zer moduz gara? Oso ongi. Ongi? Bai. Bueno, berehala hasiko gara musikaren ozeano zabal horretan murgiltzen Josu, baina gonbidatu guztiei elkarrizketen hasieran bi galdera egiten dizkiegu, eta hoiek goiurik egingo dizkizu. Bi galdera egingo ditut, baina zuk aukeratu ezakezu bakarra erantzuteko. Bakarrarekin konformatzen gara. Venga. Biak erantzuten badituzu, asko zobeto, baina hori ausartenek bakarrik egiten dute. Beraz, galderak honakoak dira. Lehenengo galdera. Nola imaginatzen duzu edo nola gustatuko litzaizuke izatea zure hileta, zure funerala? Hori lehenengo galdera. Eta bigarrena, orain etorriko balitz zinema zuzendari bat, eta esango balizu. Zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut, baina pelikulan ezin dugu kontatu jaio zinenetik orain arterekoa. Pelikulak kontatuko du zure bizitzako etapa zehatz bat bakarrik. Galdera da, ea zein etapa aukeratuko zenuken, pelikula batean ikusteko. Esan bezala, bi galderak botata, orain zuk bakarra aukeratu ezakezu, Bi egotako itut. Hola. Nire hietan nahiko nuke festa bat izatea. Eta gustatuko litzaidake brass band bat jotzea, edo lako zerbait eta festa. Olako momentutan zaila izaten dela, baina egitan pentsatzen dut, nire bizian musika izan da oso importantea izan duen zerbait eta beti saiatu naiz bide hortan eta zoriontasunaren bidean lan iten, orduan gustatuko litzadeken nire eta baita ere izatea modu berdinen. Bueno, New Orleansekoak horrela izaten omen dira. Kale jiran eta brass bandarekin eta bai. Eta nire biziaren ze etapa, esan nuke nire azkeneko 8 urtetakoa. Eta azkeneko 8 urte horiek dauzkete hainbat motibo. Alde batetik, umeak, lehenbiziko umea oin dela 8 urte zen, bigarrena oin dela 3. Eta baitare, esan dezagun azken 8-10 urtetan, edo profesionalki baitare oso puntu goxoan nagola eta gustora nagola egindako bideakin. Oseke, bi galderak erantzunek. Zoragarri, erriti ausarten zerrendara. Eta hori bain galdera serioagoak esan barro, baina hauek serioak dira, nahiko serioak dira. Serioak izan dira, orain izango du musikaren alorrean sartuko garela apur bat. Josu, aipatu dugu, urte asko dara matzazula musikan, gauza asko egin dituzula, baina ondo iruditzen bat zaizu, berrienetik hasiko gara, esan dugu, Erbiti Estudio
orentxe puri-purian dagoela, eta bertatik atera diren azken bi lanetako pare baten inguruan mintza zerbait aipatu nahiko genuke. Aste honen hasieran bertan ikusi dugu Iker Laurobak Izorrai abestia atera duela, eta uste dut bertan zure nasketa eta masterizazio lana daudela. Hori da, bai. Zer moduzko esperientzia izan da? Ba, osongi gainera nahiko lan harinaz, normalean egiten dituten lanetan, esan dezagun prozesuaren parte gehiagotan egoten naizela, eta hori ongi da alde batetik, baina generalen bukatzen duzu pixka bat ja nekatua denbora asko induzulako proiektu berean, ez? Baina kasu hontan single bakarra izan du da, eta nasketa eta masterizazio bakarrik ez dut deuse grabatu, eta gainera Iker Laurobakin lanik ja, niretzat ja oso ohikoa da askotan egiten dutelako, bai bateria grabatu, gauzak nahasi, gauzak ekoitzi, denetik egin izan dut Ikerrekin, eta beti oso gustora. Orduan lan hau oso arina eta de hecho uste dut oso ongi geltu dela, asko gustatzen zait Ikerren umorea eta bere konposatzeko modue. Esan duzu, Ikerrekin elkarlanean denbora asko, proiektu asko egin dituzula, horrek berak eta aipatu duzun freskotasun horrek ez, lan gehiegi ez izateak ere erraztu egiten du lan, hau da, esan nahi dut, zuk ja badakizu gutxi gora bera Ikerrek zen nahiko duen azken emaitza horretan? Oain ja bai. Ez que asko lan indu, Ikerrekin igual da nire izin gehien lan indoten pertsona, Iker. Asko da lan indulako, orduan, baitare ja pista gutxi gora bera esate izuen ondik doazten, eta estiloa baitare ez, referentziazko abestiren bat ere bada tartean, orduan, gutxi gora bera, noruntza joan, banekin. Eta okerrez baldiman hau, etzien zuzenketa gehiagion, orduan, etzenen gaizki honen. Uste dut, Josu, elkarrizketa honetan zehar Iker Laurobaren izena bestien batetan ere agertuko dela, zuk zure ibilbidearen inguruan hitz egiten dugunean, baina aldi berean, hitz egin nahi genuke, Atortxu Rock proiektuaren inguruan, badakigu, egitasmoak azken jaialdia edo izango duela, eta bere bueltan, bi terdi abestia ere duela gutxi atera da, eta horre ere uste dut, Erbiti Estudiok eta Josu Erbitik baduzuela. Azken emaitza horren erruaren zati nola baita esateko. Bai, ala da, eta de hecho oso gustora gelditu naiz emaitzarekin, nasketa ez da nerea, Pascal Etxeparena da, pila bat gustatzen zait, eta ekoizpena, horre ondo dira Mirua, Lekrep, eta talde pila bat ez. Nere kasun ahots grabaketa eintzen, koroa eta ahots lider batzuk baitare grabatu ziren estudian, eta egia esan oso gustora honitzen lantalde berri batekin, ze inoiz ez nun lanen bertan zedun jendeakin, eta talento handiko jendea iritu zitzaien, eta emaitzakin oso gustora entzun nuen, eta esan ze guai honen parte izatea, oso ongi bai. Pozgarria da, sentsazio onoiekin geratzea, eta guri uste dut Iker Laurobaren Izorrai kantua bera entzutuko moduan garela, ezta? Bakizu mani hartu dio da bestiari, Uste nun Ikerri esan bertzen dela. Agian Ikerri, zezakit ikusi zen duten, gero zek marketing kanpaina egin zuen sareetan. Berak aitortu zuen argi gabe geratzearena bere kontua izan zela, eta berak nahi zuela mundu guztia izorratu eta argi gabe utzi Izorrai abestia estreinatzeko. Tardun bere gain hartzen zuela itzalialdiaren ardura guztia, eta haserren nago berarekin. Pixka pasa egin da, Broma da, irratxe honetan Iker Lauro asko maite dugu. Argi gara da dila, Badaki. Ez du inorrekin arazerunek. Josu, orain ja apur bat atzera egin den hasiko gara, nik imaginatzen dut Josu Erbiti gaztetxo bat, hortxe Leitza inguruan, eta nonbaitetik sartu zitzaion Josu Erbiti gaztetxoari musikaren arra, nola izan ziren astapen haiek? Amak beti esateit laburtekin esaten niola neharrez, nahi nula hola, bara eskukin eginez, eta aurrezkoa. Eta hori nik uste datorrela Leitzen inkansables pestetan ikusi ondoren. Eta, atxekin baitare badazket horitzapenak oso txiki izan dazak izan bat urte izan ditu, baina hoben elkarrekin inkansablesen zintak kasetek entzuten.
Orduan nik uste txarangetatik etortzen dela nere musikako grina, eta paotxangatik trombona. De hecho, paotxa izan zen, garai hortako inkasaleseko tromboi jola izan zen, nire lehenbiziko tromboi irakaslea, orduan oso guai. Eta gaina zirkula izten da asko, zegoentxe gaude Tolosako musika eskolan paren, eta ni hasi nintzen ikasten urte pare bat paotxakin, baina gero Tolosako musika eskolan. Osake, zirkulua hor izten da. Ara, begirako Juri, hori ez genekin, eta orain badakigu. Josu Erbitiri Leitzako festa buelta horretan sortu zitzaion arrorrek, Tolosan izan zuela jarraipena. Ikusi duzu Pablo Endaluzek paotxaren omenez egin duen dokumentala? Dena ez, baina pasatu didate eta ikusi nun puske bat eta pendiente dut bukatzea bai. Vale. Dago, musika asko dago, baina txiste txarrak ere bai. Vale. Iskat, horrekatzeko. Bueno, Josu, beraz, 4 urteko Josuak tromboiaren bara mugitzen zuen, eta urrezkoa ez dakit, baina tromboiarekin urte batzuk egin zenituen. Bai, hori da, trombonekin hasi nintzen 7 urtekin, ordura arte, 9 7 solfeo, 9 trombona, eta egon nintzen esan dezagun 18 urtek arte oso zentratue, eta ohartzen naiz egiten oso zentratuen euken adina izateko, hori, ordu pilo bat sartzen ditula, eta horitan ere bizia zegoan hortara, ez? Nik nahi nun trombona jo, orkesta baten sartu, eta nire bizia trombonakin nin. Asuntoa da 14-15 urte inguru nitula, nera nahiek utzizun bateria jotzez. Ja, bateria bat erosizun, utzizun sagardutegi baterik izun, eta ezintzun, etzun denbora gehiagi, eta esan zen, Josu, nahi baldin mauzo bateria hor dago. Eta orduan baterikin pikatzen hasi nintzen, ez gehiagi, beti esaten dut, ez nula afizio handik bateriora, ni trombona jo nahi nun. Eta, pues hasi nintzen pixkenaka, nahi eri grazia itxentziola iruditzen zai, berani baino zarragoa da, eta nik uste esatetzuela, txiki hau zai den. Hola, eta asuntoa da 18 urtekin trombonakin puri-puri negonen, eta gehien ikasten nahi nintzen momentun erren itzela, eta esan nuen ez dut deusaiakin nahi. Eta momentu hortan, ez nekin zein ere bizikin, hasi nuen erdi maiako ziklo bat, bestenekin ez da ze ikasi behar nun, baina aldi beren hasi nintzen bateriako klaseak hartzen Iruinen, David Barkos izeneko nere maixukin. Eta horrekin nintzen 7 urte buru belarri, baina beste gauzik ez baleo bezala mundun. Eta hor esan dezagun hasi zen nire biziko bigarren etapa gehiago bateritik zentratue, irakaskuntzatik, eta hortik koizpena etorri zen, eta hori dena. Aitortuko dizut, Josu, uste dut badugula lagun bat aman komunean, Tolmen Tolosarra, Inigo Karrera izena duena, eta niri Inigok esan zidan, Josu tromboiaren bidetizioan, eta egun batean esan zuen onaino, eta bateriarekin hasi zen. Hori da berak esan zidana. Bai, holaxe zen. Bai, niko ordura arte, ikasten nun trombona, jotzen nun Tolosako bandan, txistularikin, kintetoa, txaranga desberdinetan, beti izan duzen, beti trombonan ingurun. Baina ja, sinitzen roka kinta hola maostamaseikin, eta nik uste adinek eta erren nintzela eta bat eta beste, esan, ostras, niri bateria jotzek eta kontzertu jotzea tabernetan zoriontsu jena, eta ointxe bertan trombonak ez nahu zoriontsu egiten. Eta hori izan duzen usteko motiboa. Adiskidetu zara, tromboiarekin, arrezkeroz? Bai, urte desente honitzen, berekin gehiagitzen gabe. Eta pixkenaka, gauza bateako, besteako eta eta oain ez dut jotzen asko, baina bai estudioan askotan behar izaten ditotela, igual gauza oso simple bat egiteko, grabatuko tromboien bat, edo igual demoak egiteko, baitare, maketatzeko eta erabiltzen dut. Orduan, bai. Josu, orain arte esan diguzunetik ondorio iztatu dezakeguna da, heltzen diozunari, burubelarri heltzen diozula. Determinazio handioarekin heltzen diozula. Bai, niretzat ez dago beste modurik. Eta zentzu horretan, tromboiarekin une batean erretzea, ez dakit, esperientzia txar bezala edo baloratu daiteken, bateriarekin hasi zinenean eta ikusi zenuenean zure burua, baita ere burubelarri sartzen zenuela, aurreko esperientzia horrek balio izan zizun, ez dakit, uneren batean zure buruari esateko, erne Josu, gogoratu tromboiarekin ze pasatzen, ez da dela bateriarekin berdina pasa. Ez. Eta egia esan, zuk esan duzen bezala, oso kontutan izateko gauzat izan ziteken. Baina
baterian bidean David Barkos ezautu nuen, eta berak erakutsi zien bateria iotzea, baina askoz gauza gehiago. Eta lehenbiziko gauza intzidana izan duzen burua amueblatu. Gauza beste modu batera ikusten erakutsi zien. Eta beste puntu batetik egitea dena, orduan ni beti esaten dut orduzkerotik ni beste pertsona naizela, ni naiz Josu 18 urte garte eta Josu 19 urtetik aurrera. Eta esan duzu, klaseak hartzen hasi zinela, gero zu zeu ere klaseak ematen hasi zinen, ez dakit, tromboiarekin aritua zinen klaseak ematen, edo lehenengo esperientzia izan zen bateriarena? Ez, bateriakin lehenbiziko aldiz. Eta zer moduz? Astapen haiek, klaseak ematen hasteko haiek, esan dugu, klaseak jasotzetik klaseak ematerako jauzi hori? Agoratzen naiz, nire lehenbiziko ikaslea izan zen Xabi Jareño, eski agoratzen naiz, perfecto. Josu ikusi dut interneten bideo batzu ditzozola, ez dakize, nik ere Davidekin eman itun klaseak guain dela urte batzuk, eta nahiko nuke zurekin klase bat hartu. Eta ni, bale, eta etorri zen klasera, hasi zen jotzen zuen nahiko ongi, eta ni, lehenbiziko aldi klase bat genula, ez nekin nola makintzin klase, ni banekin neri nola mantzizkidaten klasek, eta hori, baina zu jartzen zaren paper hortan, eta bukatu zen klase intzitzien oso luzea. Eta joan zen, eta esan, ez da etortzen gehiago, eta ondu zen 5 o 6 urten erekin, osea, beretzat behintzat hain gaizki ez nulain. Baina, eta hola pixkenaka, zeni beti eman ditut klase partikularrak, ez banakakoak, eta nere kabuz, ez dut behin lanei, tarteka bai lan izan dut beste batzuntza, baina ia beti neretzatin izan dut. Eta orduan, arre bateri esan zion, beste batek beste bateri, eta pixkenaka joan zen, biterdi esaten duen modura, pixkenaka sarea honditzen joan zen. Zer da arazoa Josu? Ikastea edo erakustea? Zer den? Errazagoa, zer egiten zaizu zuri errazagoa? Esan, klasea norbaitekin, zu klasea hartzera joan eta zerbait ikasi behar hori izatea, edo zuk dakizuna, edo zure ikasle batek ikasi nahi duen horri ikasleari erakustea? Bera, ikasteak daukena da, informazioa jasotzen duzola momentu txiki baten, eta dekero denbora asko dedikatu behar diozola informazioa hori egitan ulertzen eta barneratzea. Eta erakuste daukena da, ja barneratu dozola horreko guzti hori eta oso denbora gutxi baten eman barra dozola pildora bat oso ongi eman da eta momentu oso egoki baten. Orduan nik uste erresagoa dela erakustea punto batetik, baina bestalde nola erakutsi jakitea eta pertsonako hitzekin modu batera edo bestera erakustea zen eretzat hori da oso importantea. Ez da berdina zuri erakustea edo beste batei erakustea, ze pertsonako hitze desberdina da eta pertsonako hitzek informazioa barneratzeko modu desberdina edo. Orduan izan dezagun berra dozo pixkat kuboa osatu berra dozo pertsona bat bakoitzekin nondik eman. Orduan esango nuke bik duela bere parte zaie, eta, bakoitza bere nabardurekin. Josu, une batean ordea, iritsi zen une bat, non klase pertsonalizatu hiek emateaz aparte, mundu guztiarentzako balio zezaketen lezioak ematen hasi zinela interneta erabiliztu, goiuri hor badaukagula, ez? Esaten ari garen honen adibide argi izan daiteken zerbait, zuleak berehala entzungo du, eta laster sakonduko du gori Josurekin, baina ia... Streaming bitartez zeintzat jarraitzen dutenek ikusteko aukera izango dute. El ejercicio que os he preparado para hoy es un ejercicio de manos que se llama la tabla general. Este ejercicio está diseñado para dominar todas las subdivisiones que tenemos desde la negra hasta la fusa y dominar también las uniones que tenemos de una subdivisión a otra. Pues bien, ahora que sabemos en qué trata este ejercicio, pondremos el metrónomo en marcha y trabajaremos cada subdivisión por separado. La primera subdivisión, la negra, y su valor es igual a cada clic del metrónomo. Entonces, en estas subdivisiones donde la baina txukun, eteloia jarrita eta dena, me gusta subdividir, por ejemplo, en fusas. Taca, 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 taca. Taca, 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 Dotore, Iben? Josu, honen bidez ere bate baino gehiago ikasiko zuen bateria jotzen akaso? Ez que alreos esan duzu, ez nizu moztu nahi leheno baina. Ez que lehen bizia zenitzen klaseko batean, hola. Lehen da bizia izan zen. Ez que, claro, ez que hoi... Gu nastu gara. Beste guztie, ez, baina ez que... Beste guztie,
etorri da honengatik. De hecho, klaseak etorri da honengatik, ekoizpena etorri da honengatik. Dena, osea, 2006tik ondoren etorri den guztia, etorri da honengatik. Eta hau etorri da nire irakaslengatik, David Baskosengatik. Asuntoa da, nik ez dauketela bateria, nik ez dauket titulazio ofizialik, ze asuntoa da nik trombona utzi nunen, hor nagoan ja bukatzeko, osea, iteko titulazio atatzeko trombonana. Ze pasatu zen, utzi nula eta bateria zenitzen partikularki. Eta orduan, ze gertatzen zen, zegoen aukera justu hasi zen musikeneko aukera, baina nik momentu hortan ez duen ikusten nire burue jaseko karrera egin, ez nintzen oso zalea, eta jaukin nuen esperientzi txar bat gustora ikasten ez nintzen nahi zerbaitekin. Ordu nahi nungin egon ere irakaslekin, esan nola. Bueno, nola ez ditan deitu behar klasik emateko ez dauketelako titulazioik, inen dutena da nik, klasik eman behitot. Bai, eta ordu hasi nintzen nik klasik ematen modu hortara, zertako? Azteko emateko, berak beti esaten ziren, ematen baduzu bueltatzen da. Ordu nik esan, bale, perfecto, ulertu dut kontzeptua, pues emango dut. Eta hasi nintzen klaseak eman, eta modu hortara lortu nuna zuen, izan duzen, jendeak ni ezautzea. Eta orduan jendeak bueltatu zidan, nik emandakoa. Eta kuriosidade bezala, izan du nintzen, garai hortan, lehenbiziko pertsona, bateriko tutorialak erderaz emakin zituna, ez ziren existitzen. Zauden inglesez batzuk, eta gero zegoen jartzen tutorial de bateria ez dakize, baina zen norbate solo bat jotzen, edo lago zerbait. Osea, ez zegoen pertsona bat azaltzen zula klase bat, bi astetik behin, gauzek azaltzen naiz eta nahiko komikoa izan, baina nahiko modu metodikoan eta hori ez. Orduan, horrek ekarrizun bateria grabatzen ikasteak ekarrizun jendeak esatea bere gauza grabatzeko, eta hori dena. Elur bolazten joan zen. Bai. Nik esan behar dut, klaseoik ikusten dituela, Entzuleen artean akaso baten egongo da MySpace eta horrelakoak ezagutu ere egin ez zituena, baina han ibiltzen ginen, orduko, esan genezake sare sozialak haiek ziren, eta hantxe, bi astero ikusaten genuen Josuren bideoa, eta hantxe, gero, abilezia askorik etzaigu pegatu, baina, bideoa behintzat ikusten genituen. Beraz, Josu, hortik etorri zen, gainantzeko guztia. Esate baterako, bateriak online grabatzeko historia, eta berriz ere azpitik Iker Lauro bentzuten ari gara, eta lehen esan duzu, online bateria grabatzeko zerbitzu hori, bere garaian ere pentsatzen dut hemen zer berritzailea izango zela, ez zu hasi zinen hartan, nolakoa izan zen prozesura? Badirudi bateriak online grabatzen direla pandemiaz geroztik edo pixka lehenagotik. Ni grabatzen dituen 2010-en. Oin dela 15 urtea zintzen bateriak online egiten. Hau izan zen berdin, bateria klaseak dena sortu zen, internet aiatu zen etxera, nire etxera nahiko berandu, eta nik hemen zaten bat zerbait ikusi dezake dauzin lekutan, dio. Orduan, emango itxoz klaseak eta ikusiko duten mundu guztin. Bateria onlineekin pasatu zen gauza beraz, esan nun, nik grabatu itzazket bateria nire estudioan, munduko nahi du neozin pertsonantzat. Orduan, garai hortan, zaun komunidade de xente zegoala, edo jende de xente ezautzen zidala baterian asuntoakin, eta bateriolak ez ziren jendeak baitare, azkenean musikarien artean, nik ezautzen ditut gitarrista desberdinak, edo bajistak, bateriolak baitare, orduan, eta modu hortan hasi nintzen bateria grabatzen, ez dut esanen mundu guztirako, baina Espaini maien jende desberdinentzat, eta Ego Amerikako jendeantzate batzuntzat, eta hola. Eta horietako bat, izan zen Iker Lauroba. Eta Iker Laurobakin hasi nintzen bere diskoak grabatzen, udazkena entzuten dut da hola enfondoan, eta hori Ikerrekin, grabatu ez dakit zamatu beste grabatu joten Ikerrekin baino esagerazio bat. Hori, prozesu hori, Josu, pentsatzen dut, modu ezberdinetara ginel izango dela, ez? Alde batetik, artistak berak esango dizu gutxi gora bera, zer nolako bateria nahi du, baina pentsatzen dut prozesu askeak ere izango direla, ez? Zuri kantaren ideia edo maketatxoa bidali eta honen gainean
sartu ezazu edo jo ezazu iruditzen zaizuna, nolakoak izaten dira prozesuak? Ba, nere kasun, normalen, badakit beste pertsona batzuen kasuan ez dela izaten, baina nere kasun iaia beti librea izaten da. Beste batzutan bai bidaltzen zutela bateria bat programatua, eta esate dizu, bueno, pues nahi dut hau, baina bateriole bate jota, eta momentu baten ikusten bazo zerbait aportatu ezarezola, ba, guai. Nere kasun jaia beti bidaltzen dite ahotsa eta gitarra bat, edo olako zerbait, batzutan gehiago, bestean gutxio, Baino hola, eta orduan horren gainetik, nik egiten duen ere proposamena, bialtzen diet, eta zuzenketak baldin baude bialtzen dizkitea, eta dena ongi daunen, beraiek dena okei ematen dutenen, nik pista bialtzen ditotze beraien etxera, o beraien estudiora, eta hor seitzen duten lanen. Solasaldi honetan Josu zerbait garbi geratzen ari bada, uste dut badela ez, bidearen garrantzia. Hasi gara tromboiaren aro hartatik, gero etorri zen bateriarekin harreman hori, gero esan dugune bideoak, klaseak, online grabaketak, eta bide horretako hurrengo urratsa, Erbiti estudion bateriez haratago ere, ekoizpen osoak egitea izan da. Bai, hala izan da, bai. Eta Erbiti estudio ere esan genezake, zure bidea beti gorako izan den bezala, Erbiti estudioren bide hori ere beti gorako ari dela izaten, eta oraintxe, uste dute lehen elkarrizketa hasi aurretik esaten zenigun, ez? Lanez lepo zabiltzala, eta hori estudio baten kasuan uste du seinale ona dela. Bai, esan, ni beti esaten dut oso eskertuen haula, ze sentitzen dut beti hasieratik, bateriko klasekin hasi nintzenetik, beti jendek eman didala olako konfiantza puntu bat, esatea, Josu hau, ez oso ezaguna izan gabe, edo petardazo handi bat eman gabe, eta esan, eske guain edo zeinek, baizik eta behitik hasita beti sumatu dut jendeak konfiatu dula nigan, ez? Eta horregatik prozesu guztiok hasi ditut beti oso behitik, eta pixkanaka lana, konstantzia, osa hitz bat errepikatu baldin badezaket, da konstantzia. Eta modu hortara izan du da, pixko batin, eta batek ezautzen biterdi demo guztien. Batetik ateratzen da beste bat, bestetik urrengotik beste bat. Hau indozo, gero hauzatzuk igual deskuidan ateratzen dien, norbaitek ezin lan egin ez dezaken lan bat, zuri bideratzen izue, pan, eta hola pixkenaka, gora. Eta gainera iritzen zait dela modu berena, ni autodidakta naiz ekoizpenean, sartu jot, milioika ordu, ikusitzen milioika masterclass eta hainbat gauze, baina autodidakta naiz, orduan niretzat ez dozentzurik hasieran kriston lan bat ateratzea, ez zaude prest lan hori iriteko, ez? Orduan izan du da beti oso pixkanaka, eta beti eskertu eta oso pozik. Esan duzu, lana, orduak, eta, bizitzan noiz edo noiz kasualitateak tokatzen dira Josu, baina garbi dagoena da, lan horrek berak ere, zuk esan duzu, alako ezagutzen duzu, eta sortzen zaizu aukera bat, jotzeko, baina oinarrian dagoena lana da, eta, zuzeneko alorrari begira, gaur egun, zuzenean ari zaren taldeetan joalizatera iristea ere, bada lan horren oinarriaren sari bat, ezta? Pentsatzen dut, olai intziarterekin ari zara, estimarkezekin ari zara, modus operandirekin ere ari zara. Pentsatzen dut, estudioan hainbeste ordu sartuta, zuzenean aritzea ere, zuretzako gauza derra izango dela, orain talde hauek epatu ditugu, aurrez ere eta hainbat taldetan aritu izan du zara, musikariak zuzenean jotzen gozatu egiten du. Bai, ni beti esaten niretzat, estudioko lana asko gustatzen zait, bestalde niretzat, bada jende asko esaten dura, estudioa oso errepikakorra da, erretzen du asko, niri ikusten me encanta, nina superpozik bertan. Baina bai egia dela, zuzenekoak diela niretzat, gaina jaia talde guztitan jotzen dut lagunak diren jendeakin, ez? Orduan, niretzat kontzertu batera joatea da, ez dakit. Guazen ara larrera bueltatzen maitxa bainez? Berdin. Guazen kontzertu jotzea ez dakit, berdin. Esan dizan da, kuadriekin lanera jotea, baina gehien bat ongi pasatzea, eta jendean feedback hori jasotzea, eta zerbait oso guai da ona. Eta zuzenean aritzazaren talde horiekin, estudioan lan egiteko aukera ere izan duzu, ekoizpenean ez dakizen bateraino edo aritu izan zaren, proiektuaren osotasunaren parte izate horrek are gehiago aberazten du. Esan edut, ezberdina, berdina ona izan liteke, talde batekin zuzenean jotzen aritzea, edo kantuen sorkuntza, grabaketa zure estudioan edo beste batean egitea ere, prozesu horretan aritzea, ekoizpenen aritzeak,
borobildu egiten du proiektua eta borobildu egiten du harreman hori? Neri gustatzen zait. Ez dakit beti borobiltzen duen, ze leheno komentatzen izun bezala, askotan berandugoko punto baten sartzeak ere freskotasun bat ematen du, ez? Eta hori, baina niri asko gustatzen zait hasieratik egotea. Ze sortzeko orduan niri abestien arregloak nola eginat dauden niretzat asko esaten du abestiak nola funtzionatzen duen, eta gero jotzeko orduan baitare nola sentitzen diren abesti horiek. Orduan, ni nahiko, arregloetan asko sartzen naiz ekoizten dudanean, eta gero arreglo horiek jotzeak, gusto desente maten. Ikustea talde guztien nola dan elkarrekin zergatik, honengatik, badu punto bat gustatzen zaidan, esan aldoztatik gustatzen zait, baina bestea ere guai dago, eta batzutan sartzat, etxe hau berria da, ez dut ezautzen, pan, guai dago baita ere. Musikariaren eta ekoizlearen arteko erlazioen inguruan klitxe asko daude, Josu askotan esaten da, ekoizle batzuk tokatzen zaiena baino gehiago sartzen dira. Beste batzuetan musikariak muga jartzen dizkio ekoizleari. Zuk musikari eta ekoizlearen arteko harreman hori, bai musikari eta bai ekoizle ere zaren aldetik nola bizi duzu? Ni normalen talde batekin lan egin aurretik beti bilera bat izaten dut. Eta niretzat oso importantea izaten da bilera hortan jakitea zer den egitan nahi dutena. Egitan, ez bere buruan eta idealizatuta zer nahiko luketen, baizik eta egitan zer nahi duen. Eta niretzat hori oso garrantzitsua da, gero ekoizteko orduan noraino, nola, zenbat sartu jakiteko. Ze batzuk oso argi dute zer nahi duten, eta ez duten nahi zuk gehiegi egitea, nahi dutena da zuk ahalik eta hoben grabatzea, eta gero editatu, nahastu eta masterizatzea modu hoberenean. Beste batzu nahi du eskupila bat sartzea. Eta ni beti esaten diot, azken finean dena nahi dugula emaitza bera, eta dela ahalik eta emaitza hoberena izatea denen onerako delako. Orduan, esan zaun, beti egiten dutolako una cura de egos mundu guztina, esan, hemen dena nahi du berdine, osan ez nau zure kontra, baizik eta zure alde, eta zuen bertzineken nire alde, ez dut esan nahi nik arrazoia izatea edo ez. Baina, denak goaz norantza berdinen. Orduan saiatzen naiz lana egitea, hori inori mina ez egiteko modu batetik, eta saiatu beraiek nahi duten lana egitea. Ze askotan zuk uste duzu, nahi dute aldatzea, eta ez dute nahi. Orduan, garrantzitsua da hori, ez? Beraiek nahi baldin badute gauza asko aldatzea, edo igual nahi dute gauza asko aldatzea, eta entzuten zute ez dira aldatu behar, baita ere pasatzen da, baina jakitea zer nahi duzuen nitaz? Zergatik deitu nahi duzuen niri eta ez beste bati, honengatik eta honengatik. Bale, hori egiten saiatuko naiz, eta gehitu baldin badezaket zuek esandako parametroien barrun aportatu badezaket edo aldoten guztiek, baina ez baldin baduzuen nahi hau egitea ez dutinen, ze zu deitu nahi zoneri, nik zerbait ez zuretzat diteko, ez zentzuri ni, etorri nerekin. Batzutan igual ikusten baduzu zerbait oso argi, en plan, bai esaten ditela, utzi mesedez, guazen probatze hau, 15 minuto. Eta ikusten badu ez, isiltzen naiz. Eta batzutan esaten du, ez. Eta beste batzutan, orduan, batzutan ikusten badu zerbait oso argi, igual bai sartu naiteke pixko bat gehiago. Baina normalen saiatzen naiz beraien nahi duten parametroen barrun mugitzea. Estudioko elkarbizitza ordu horietan, psikologo lanak egitere tokatzen da? Bai, denbora guztin, baina bizitzan bezala. Pertsona bakoitzekin niretzat oso importantea da. Azkenen nik ez dut berdin hitzeiten nire amakin, nire atxekin, zurekin, nire umekin, launekin, eta estudioan berdina da. Pertsona bat etortzen denen estudiora edo talde bat hau bera beide, beste bat dagoela aurrera, eta esan zo, honei gustatzen zaio, kaina, honei ez gutxi esaten badio tobe. Honei esan barrizko gauze kontu handikin, besteri kontu gutxiokin, eta de hecho pikatu beharra dut edo. Pertsona bakoitzek baditugu laniteko, reakzionatzeko eta gure hoberena emateko modu ezberdinak. Eta saiatzen naiz pertsona bakoitzei parametro egiten nintzeitea. Lortzen dut, batzutan bai, beste batzutan ez, baina saiatzen naiz behintzat. Josu, zure bidean, aipatu dugu, egin dituzun urratxe guztiak joan gara pixkanaka aipatzen, baina badago hor, eta uste dut hori norberarentzat ere, badela, beharro egoteko edo pozgarria den zerbait, marka ezberdinak ere, fijatu direla zure lan horretan. Hau da, beraien
produktuen berri emateko, edapen kanal bezala ikusi zaituzte, pentsatzen dut hori norberarentzat pozik egoteko eta lan ondo egiten ari zarenaren froga modura ere hartzen duzula. Bai, egia esan hori egitan esateko lortu nuen momentuan, lehenbiziko marka lortu nituen momentuan ego kontu bat zen. Eta hola ikusita oantxe bertan etzai gustatzen. Osa, esan nahi zautzen, nik nahi nuen izan sponsorizazio bat, nahi nuen izan, eta saietu nintzen eta lortu nun. Guai, osa, lortu nun, pentsatzen dut, neukelako zerbait eskaintzeko, ze bestela enpresa batek etzizkidan gauzak oparituko, ez banun beraien zerbait ona ematen. Baina bai egia dela, ni baterian munduan asko negoan sartuta, eta orduan ikusten ditun bateria desberdinak bazituztela sponsorizazio desberdinak, eta ni nahi nun nivel hori izan, eta ez da nivel kontu bat, baizik eta, Baina guain amazazpi urte daramatzatela marka desberdinekin lanen, esan da gauza bat oso pozik nahona eta esan dut, segitzen baute nigan konfiatzen eta nik beraiengan izan da, egiten nahi ganak ongi funtzionatzen dolako eta hori. Orduan hasieratik naho NP Drums izeneko marka batekin, dela Valentziako artisau enpresa bat, egiten dituzte hainbat bateriak eta perkusioko instrumento pila bat, eta gero baitare naho Meinel platerekin eta baketekin baitare. Eta, tartean pasatu izan ditut beste marka batzu, baina, momentu hortan 3 hoiekin nago. Eta gero, aurikularretan, inearretan, Piers izeneko marka batekin baitare. Orduan, oso pozik. Goiuri, alerta friki egiten badugu esan, nik badaukat galdera bat egin edio dana, uste dut Josu zure estudioan, Erbiti estudioan eskaintzen duzula zure bateriekin grabaketak egiteko aukera, edo norberak nahi badu bere eraman dezake okerrezpanago, ezta? Bai. Kuriosidade modura, zenbatek erabiltzen dute zurea eta zenbatek eramaten dute berea gutxiora bera, erantzune baduzu, beste inungo konpromisotan etzaitu jarri nahi. Nik baditot 3-4 set bateria. Orduan, esan zagun kolore desberdin asko ditot grabatu alizateko eta kajak baditot 10 edo lako zerbait. Orduan, galdera motza, denak nire baterikin grabatzen duek, oso bateria konkretoak kenduta, adibidez, komataldeko Juan Karre grabatu izan duenen, berak erabiltzen du bibomboko bateria bat, 5 timbal, bera montatzen du bere bateria, zen nik ez dauket modu hortako bateririk. Eta beraz gain, esan nuke, norbaitek gehiago grabatu izan du berekin, baino iaia denak grabatzen duten ere bateriekin. Uste dut erantzun logikoa dela, horrelako materiala edukita eta gero emaitzetan entzuten den bezala baterio horiek nola sonatzen duten, uste dut norbere buruari neurri batean harrik egitea ere badela baterio horiek ez aprobetxatzea. Josu, arituko gineatek, hemen guardira bitartean zurekin izketan, baina pixkanaka ere amaitzen joan behar dugu, aurrera begira jarrita, nola datoz Josu Erbitirentzat bai estudioan, bai zuzenekoan, bai bestelako alorretan ere datozen hilabeteak? Egizan estudioa oso ongi, betea dauket. Kontzertu aldetik bai oso pozik, uda ez da izanen oso potentea, bai uda bitartean kontzertu dauzketela, baina uda lasaiago. Eta uda lasaiago esan nahi do, kainan 30 aurrera 10 nire familikin joango naizela oporreta. Super gustora, osea que horrek esan nahi do gauzeko oso ongion behar dutela ekaina eta uztaian. Eta kontzertu jotzen eta estudioan lanen. Gehien bat, uda parten normalen estudioan ez dut izaten lan asko, baina lehen urten eta urten geixo izaten nahi naiz. Orduan, esan dezagun estudio eta kontzertu eta oportarten ibiko naizela gustora. Hori egiten jakitere garrantzitsua da, une batean esatea, gelditu apur bat, ze bestela gero, baina uda erditik aurrera berriz ere estudioan murgitzen zarenean, urtea luze egiten da bestela. Hoxe, bai, pentsatu baiet. Josu Erbiti, ez dakit, esan gabe geratu den zerbait edo esan nahiko bazenu, oraintxe duzu aukera, eta, ez dakit, azken zerbait erantzi nahiko bazenu, elkarrizketa honetan? Eskerrak eman nahiko nizuek ez zueri, honek hartzagatik. Eta eskerrak eman nahizkiot, urte guztiotan eta hemendik aurrera konfiatzen duen jende guztiri.
Azkenen proiektuko oso pertsonala die, eta talde bakoitzak baditu bere momentu desberdinek, eta beraien musika nahi zuzenen edo nahi estudioan nire eskutan usteak, niretzat gauze oso importante bat da, eta orduan oso eskertu sentitzen naiz, jendeak nerekin lan edo elkarrizketak egin nahi izateak. Orduan, eskerrak eman. Esan da geratu da, uste dugu egindako lanaren fruitua jasotzen besterik etzarela ari. Josu Erbiti, lehendabiziko kafe bat hartzera gonbidatu zaitugu, saio honek bigarren kafe izena du, eta espero dugu, eta nahiko genuke, etorkizun ertain batean edo, bigarren kafe bat hartzera gonbidatzea. Mila esker, gaurkoan gurean izateagatik, eta utxigoiari. Eskerrik asko zuei. Agur, agur. Agur, agur. Nola maitatu behar garen ez duera bakiko mundua. Elkarren laguntzarekin eman ditzagun pausuak. Maitasunak ez du kolore, sexu eta binez ulertzen. Bihotzari kasu egin benetan maita gaitezen. Coisa mais linda, mais cheia de graça, ela menina que vem e que passa, num doce balanço caminho do mar. Moça do corpo dourado do sol de Ipanema, o seu balançado é mais que um poema, é a coisa mais linda que eu já vi passar. The Girl from Ipanema entzuten ari gara, doinu eder hauekin, Joao Gilberto eta Stan Getz, eta badakizue, saioaren hasieran aipatu dugu, jazaren nazioarteko eguna zela, eta ezin genuen ala nola egun hori aipatu gabe utzi, ze egin diogu aipamen txikiat, baina merezi du zerbait gehiago kontatzea. Passa sozinha, se ela soubesse que quando ela passa, o mundo sorrindo se enche de graça e fica mais lindo por causa do amor. Euskal Herrian jaz zaleak garela esango zenuke Julen? Orokorrean? Bai. Ez. Ez. Ez esango nuke. Eta hala ere, baditu bain bat jaialdi. Bai. Badago Getxoko nazioarteko jaz jaialdia. Gasteizkoa. Badaukagu Gasteizkoa, nola ez Donostiako jazaldia, jazaren aditu askok esaten dutenak geroz eta gehiago urruntzen ari dela. Bai. Jazetik, bere garaian bazegoen Baionan jaz horren part izenekoak badaude jaialdiak, baditugu jaz jaialdiak Euskal Herrian, beraz
baten bat badago, jazalea dena, hemen gurean. Bai, jendea noski badagoela jaza gustatzen zaiona, ze gero ikusten da, ez? Bai ikusten ditugunean udan egiten diren jaialdi horietan, bai Getxo, bai Gasteiz eta bai Donostiako jazaldietako edo jaz jaialdietako irudiak jendetza egoten da, Gasteizkoak Mendizorrotzan izaten da, Mendizorrotzako kiroldegin egiten dira kontzertuak, jendetza egoten da, Donostiako jazaldian ere, bueno, bazuk esan duzu ez, akaso jazetik urruntzen den eskaintza bat ere egoten dela, hor batez ere Zurriola Hondartzan kokatzen dena, baina hortaz aparte Trinitate plazan eta Kursalen egiten diren emanaldietarako sarrerak ere instante batean agortzen dira, beraz, herri bezala ez dakit oso jazeroak garenik esango nuken, baina jazerako zaletasuna badagoela bai. Niri zer pentsatua ematen dit Gorka Reinok, eta gero hitzengo dugu zein dena Gorka Reinok esaten duena, ze behin garan elkarrizketa batean irakurri nion esaten zuela jaialdi hauek hiria promozionatzeko oso baliagarriak direla, hoteletarako, jatetxeetarako diru iturri interesgarria direla, baina jaialdi mentalitate horrek jazarekin ez daukala zerikusirik, eta ez dagoela jazarekiko publikoa Euskal Herrian ez delako sustatu publikori egotea, eta hori sortzeko behar dena aretoak direla. Hori zalantzarik gabe, eta areto horietako bat bada Bilboko jazon. Badago bertan proiektu bat, badago bertan militantzia musikala edo militantzia artistiko bat 2007tik sortutakoa dena, eta bertan hantxe badaude taldetxoak, eta orduan nik jazaren nazioarteko egunean aprobetxatu nahi nuen kontatzeko, begiratzeko zuen inguruan dauden jazaretoak, balin badaude, egia da, asko ez daudela, baina adibidez nik aipatu dizuet bat, Bilboko jazon, eta egitaragoa ikusteko, eta ea zer dagoen, jaialdi handietatik haratago urtean zehar ere deskubri ditu dezakezuelako musika eta jaz taldeak, eta adibidez ni ikusten ari naiz, begira, maiatzaren 3, larun bata. Arratsaldeko 8, ordu ona. Jatzon aretoan dago Juri Estorione, adibidez. Pianista da, suizakoa, eta hirukote klasiko batekin dator Bilbora. Baina larun baten ezin balin baduzue, maiatzaren 2, ostiralean, bezperan, Adela Green egongo da, bertan baita ere, bera da Barakaldon jaioa, bateria jotzen du, gaztea da, eta aritu da holtzan, artista oso ezagunekin, ezagit Rita Payés, Salvador Sobral, Marcos Alcinez, Francesco Bertzati, eraz, hemen proposamen interesgarriak, badaude jaialdietaz, aratago, ze taldeak egon, jaz egiten duten taldeak, badaude, eta gurean, izan ditugu. Duela, ez dakizen bat hilabete izan genituen, baina hortxe dago esate baterako J. Fox Quartet. Taldea, lehendik ere jazaren munduan eskarmentu handia duten musikariez osaturiko taldea da, hortxe dauzkago ez, besteren artean, Xabi Barrenetxea bera baxuan, Juanma Urriza baterian, Fredi Pelaez teklatuan eta Oskar Lakuntza saxofoiarekin. Zer esan musikari hauen inguruan, hemen izan zirenean ere erakutsi ziguten ez, zen mailatako musikariak diren, jazaren alorrean ibilbide luzea, jazetik kanpoko estilo hainbatetan ere ikusi ditugun musikariak dira, baina lau hauek elkarrekin musika egiten ikustea plazerrutxa da, duela apirilan uste dut, izan zutela Donostian kontzertu bat, eta hemen ere erakutsi ziguten ez, eta berein diskurtsoan ere bazeuen hori, beraiek konstiente zirela zentzu horretan ez, jasarentzako lekua egitea, aipatu ditugun jaialdi horietatik kanpo kosta egiten dela Euskal Herrian, ez dagoela, esaten dena ez, horretarazuk aipatzen zenituen areto sare handi bat ez dagoela, jasaren lurraldea osatu alizateko, baina beraiek dituzten aukera horiek baliatu nahi dituztela, eta esan duguna ez, goi mailako musikariak izateaz gain, beraien diskurtsoa ere benetan koherentea zen, eta erakutsi ziguten
entzuteko aukera ez da izango dugun edo ez, baina erakutsi ziguten zertarako gai diren. Agizu ze gustatu zitzaidan asko? Utzi ziguten lerroburua. Dela, urte asko dira, bost axola digula bestek pentsatzen dutena. Hori da. Eri filosofia oso interesgarria da, eta gero gainera, erakutsi zigutena, entzuteko modua, beraz, aizue, bere garaian, hemen, Bigarren Kafeko elkarrizketa guztikoan, egon zirenan ezin izan bat zenuten entzun, orain daukazu entzuteko aukera.
Egia esan, bigarren kafea izeneko irratsaio baterako, doinu goixo hauekin, eguzki izpiekin, bueno, ezin beto gaude, Julen. Zalantzerik gabe, bigarren kafea Jazz Club aipatu dugu, ez? Saioaren hasiera uste dut, gure Jazz Club horretara jendea erakartzeko, proposamen oso interesgarria dela, aipatu dugun entzuten ari garen laukote honena. Baina nola gaur gu hemen bigaren eta bakoitzak aukeratu duen abesti bat badaukagu, beste abeslari bat, beste musikari bat, elkarbanatu nahi genuena zuekin, pasadirelako ja urtetxo batzuk gurean egon zenetik. Konturatzerako badakizuen 1000. saioa bueltan daukagula, baina, hasi ginen saio hau egiten bigarren kafea jaio zen 2020an, horrek esan nahi du, urtetxo batzuk pasa direla eta jende asko pasa dela bigarren kafeko estudiotik, horien artean 2021an, hau da, lehengo urtean dirudi, baina solditxo da. 2021an Aizea Martiartu eduki genuen hemen, aita semeak abestiaren bertsio ezin ederrago bat eskaintzen. Zortzi urte zituenean hasi zen saxofoiarekin Aizea Martiartu eta Markina Xemingo bandan eman zituen lehen pausoak, baina gerora joan zen Bartzelonara eta ibili zen Taller de musika eskolan, Esmuk kontserbatorioan eman zituen urrengo urratsak, eta gurean izan zen folketik jazera ensemble izeneko diskoa aurkezten, izan ere euskal kantagintzako hainbat abesti klasiko jaz doinuetara moldatu zituen, 8 musikarirekin. Hau da, taldetxo... Kuadrilla majoa osatu zuten, eta irudietan ikusten ari zareten bezala, 2 musikarirekin etorri zen, Lucia Fumero pianistarekin eta Carla González kontrabaxuan. Beraz, entzule maite, jazaren nazioarteko eguna da gaur, gu pozpozik gaude mentzuekin, baina aurrera jarraitu behar dugu, naiz irratiak ere jarraitu behar duelako bere programazioarekin, beraz gozatu pixka bat Aizea Martiarturen doinu hauekin, eta bihar ez gaituzu hemen izango, bihar jaieguna hartu erabaki dugulako jaieguna izango dela, eta beraz ez gaituzu hemen izango, baina datorren astean bai, datorren astelenean, egunero bezala, goizeko 10:05, naiz irratien egongo gara. Keep calm and bigarren kafea.